Behin eta berriro irakurri eta entzun izan dugu komunikabidetan, Eliseo Gil arkeologoak ondare publikoari izugarrizko kaltea egin ziola. Diputazioaren arabera, Arabako Diputazioaren arabera, 285.000 euroko kaltea. Eta falsifikatutako piezak zirela 276. Aldiz, epaileak bere sententzian dio, falsifikatutako piezak, grafitoak, 36 zirela besterik ez, eta eginiko kaltea 72 eurokoa besterik ez. Gainera, RIP famatuaren kasuan, famatua diogu, zergatik ere komunikabide indartsuenek eta zenbait unibertsitatek esaten zuten grafito batean RIP jartzen zuela hainbat adituren arabera. Epaileak bere sententzian bronka txiki bat botatzen die aditu horiei. Esaten du bere sententzian aditu horiek oinarritu direla argazkietan eta argazkiak engainagarria direla. Egin behar dena dela grafito originala bera ikertu errestauradorek egin duten bezala. Eta originala aztertuta garbi ikusten dela ez duela RIP jartzen, baizik eta 3 marratxo direla denboraren poderioz deskontxatuak. Adituen ikerketa hori izan da txapuza puru-purua. Eta txapuza puru-puru horri hain zuzen, bai komunikabide indartsuek eta bai zenbait unibertsitatek eman diote txoro aizia. Grafito horretan bada detaile nimino bat komentatu nahiko nukeena. Erdiko gurutzaren oinetan badira 2 pertsona, antza denez biak ere emakumeak. Biak ere parez pare eta elkarrekin. Eta zein 2 emakume izan ohi dira trantze latz horretan, parez pare eta elkarrekin? Oraingoz horretan utziko dugu, zergatik ere hori da gai bat, luze eta sakon aztertzea merezi duena. Esan bezala, epaileak faltsutza jo ditu 36 grafito. Eta horretarako oinarritu da metalien analisian eta ez beste ezertan. Analisi klase hori ez da erabili inun ere froga erabakigarritzat. Izan ere, adibidez, Euskal Herri euritsuan 2000 urtetan grafitoetan bildutako zikinkeria garbitu ahal izateko erabilidea eraguzitako materialak. Estropajua, zepiluak, baita bisturia ere. Eta mikroskopioak antzeman egiten die material horrek utzitako partikulei. Legiaren arabera, administrazioak saldu lezake ondasun bat baldin eta espadu beharrezko bere funtzionamendurako. Diputazioak faltsutzat jo ditu 36 grafito, beraz ez ditu beharrezko. Hortaz, gaur bertan eskaide bat egin diogu diputazioari esanaz, grafito horiek erosi nahi ditugula. Eta egingo ditugu guk behar adina froga, faltsuak diren edo ez, jakiteko. Eta orduan ikusiko dugu non gelditzen diren Lakarra, Gorrotxategi eta Núñez Jaunen dogma infalibleak. Dogmak diogu, bai,
Zergatik ere dogma horien kontra dijoanak kartzelan buka dezake Eliseo Gil arkeologoari galdetu bestela. 10 urteko kartzela eskatu zioten. Por cierto, jende gehiagok eskatzen badu grafitoiek erostea, arrazoi handiagoz jarri beharko ditu enkantean diputazioak grafitoiek. Eta arrazoi handiagoz ezingo ditu desegin eta zakarretara bota.